Kaixo, egunon, hemen Ikaslan Gipuzkoako YouTube kanaletik ari gara emetitzen, eta oraingo honetan esleipen eta matrikula prozesua ikusiko dugu nola egin behar dugun uztailean zehar. Behin, izen ematea bukatuta gero, parte hartu duten pertsonentzat izango da esleipen prozesua. Esan beharra dago, datu guztiak ikasgunean izango ditugula, zerrendak ikasgunean izango ditugula, eta prozesu hau jarraitzeko ondo ikasgunean sartu behar garela. Eta, bigarren puntua esan behar duguna da, hau matrikula osoa egiteko da, presentzialki parte hartu duten pertsonentzat, irailean kursu hasten duten pertsonentzat presentzialki, baina online egin nahi dutenentzat birten bitartez ere, eskatzen dugu euren web orrian edo birteko BIRT web orrian sartzea eta bertan ikustia zelan esleipen prozesua. Hemen puntualizatuko dugu puntu bat edo bi horren inguruan. Guri tokatzen zaiguna da norentzat dago kokatuta hau, lehen komentatu dugu moduan, maiatzak 23 arte izen ematea eman edo egin zenutenentzako dago esleipen prozesu eta matrikula prozesu hau martxan ipinita. Izen ematea egin zenutena. Eginda egon behar da izen ematea prozesu honetan parte hartzeko. Eta lehenengoko data garrantzitsuena uztailak 4 da. Uztailak 4 da zerrenda onartuena eta ez onartuena urtengo dagoen eguna. Birten kasuan uztaila 5ean urtengo dago, baina garrantzitsua da ikasgunean ere ikusiko dugu onartua gauden edo ez. Ez bagaude onartuak, uztailak 10erako aukera eukiko dugu erreklamazioa egiteko. Uztailak 10 eguerdiko 12ak izango dira. Orduan, ikasgunean ikusiko dugu eta erreklamazioa ikastetxean bertan edo ikasgunean bitartez egin beharko dugu. Baina, aholkatzen dugu ikastetxeekin kontaktuan ipintzea kasu gehienetan. Eta, uztailak 11 izango da behin betiko zerrenda irtengo duen eguna. Uztailak 11an ikusiko du ja onartua gauden, ez gauden, eta gainera ipiniko digu ia onartuak izan garen leku baten edo itxoinin beharko dugu. Hemendik aurrera hasten da esleipen eta matrikula faseak. 4 fase izango ditu, eta behin lehenengo fasea hasiko da uztailak 11, zerrenda argitaratzen eguna izango da, eta zerrenda horretan esango digute ia lehenengoko aukeran onartuak izan garen, edo beste aukera baten izan garen onartuak. Beste aukera baten izan bagara onartuak, itxoinin beharko dugu, lehenengo eta bigarren fase hauetan. Banan ikusiko dugu fasea zelan diran, lehenengo fase honetan izango da uztailak 11tik 15era matrikula egin beharko duguna, baina soilik lehenengoko aukeran onartuak izan dira. Eta nola? Matrikula egingo dugu ikastetxean bertan, edo ikasgunean guk, hobesten dugu ikastetxean bertan egitea. Ziurtatzen dugulako horrela ikastetxe horretan. Orduan, lehenengoko aukeran onartu ziren garena, hartu ordua ikastetxean, eta matrikula egitera. Bigarren, hirugarren, laugarren aukera, tokatzen bazaigu, itxoin, uztailak 16an urtengo dagoelako bigarren esleipeneko zerrenda. Bigarren esleipena, argi ibili behar gara hemen, ikasgunean sartuta, argi ikusi behar dugu lehenengo aukeran onartuak izan garen. Zergatik, bakarrik egun badaukagulako uztailak 17a matrikula egiteko. Tanun, lehenengoko aukeran onartuak izan garen. Eta ikastetxe horretan. Deitu ikastetxe horretara, lehen ordu hartzeko, edo esateko, pasatuko zarela, eta abisatzeko. Besteak, bigarren, hirugarren, laugarren aukeran onartuak izan garena, itxoin. Ez dugu matrikula egin behar. Hor, hurrengoko esleipenera itxoin behar dugu. Eta hurrengoko esleipena, izango da, uztailak 18 inguru horretan, edo hortik aurrera. Zergaitik? Ze uztailak 21 eta 22 matrikulatu egin beharko gara, edozein aukera izan da ere, onartuak izan garen aukera horretan. Hor matrikulatu egin beharko gara. Hirugarren fase hau, fase honetan, uztailak 21 eta 22 bitartean matrikulatu beharko gara, hau da, lehenengo aukeran momentu honetan onartuak izan bagara, beste aukera baten onartuak izan bagara, baina bebai matrikulatzen dira
plaza esleitu gabe geratu diezen pertsona. Hau da, prozesu guztian parte hartu dute, baina plaza barik daude, ez dute onartuak izan eurak markatutako plazetan. Horrek ere, matrikulatu aldira utzik edo libre geratzen diezen plazetan. Ikusin behar dugu, ze ikastetxetan, ze plaza dautzen utzik, interesatzen zaigun ikastetxera deitu, utzi dago, bale, hor izena ematen dugu, matrikulatu egiten gara. Baina horrek aholkatzen dugu ikastetxera bertara joatea. Eta gero, ezoizko epe bate egongo da, horrekin bukatu egiten da, matrikula prozesua eta esleipen prozesua izen ematea egin duten pertsonekin, eta izen ematea ez dutenak egin, edo zerrendatik kanpo geratu diezenak, edo plaza barik hemen geratu diezenak, azkenengo fase honetan, uztailak 23 eta 24, edozein matrikulatu alda, titulazioak horrela titulazioa badu, matrikulatu alda uztailak 23 eta 24. Nun ikastetxera joan da? Ze ikastetxetan dauz plaza hutzak? Nun geratzen die plaza libreak? Ikastetxera galdetu behar da, edo guk, ikaslan Gipuzkoa moduan, gure ikastetxe, lanbide heziketako ikastetxe publikoetan Gipuzkoan, guk zerrenda bat izango dugu eta publikatuko dugu gure web horrian, ikaslangipuzkoa.eusen. Orduan, hor, uztailak 23 eta 24an matrikulatu alzarete, baina ezoiko epe honetan ere badauko iraiak 2 eta urriak 17 bitartean matrikula egiteko aukera lanbide heziketan. Orduan, iraia 2-17 bitartean, badago, ez itxoin 17 arte, aurretik egin ze klaseak aurrera doaz. Badakizue, matrikula egin dezakezue ikasgunean bitartez, baina argi eduki behar duzue, ikastetxera joan da, hobeto aholku zuzena izango duzue pertsona da, baina edozer gauza begiratzeko eta edozer gauza jakiteko ikasgunea.eusen sartu behar zarete. Hobeto esan da, ikasgunea.euskadi.eusen, zuen erabiltzailearekin, eta hor agertuko zaizue ohar guztiak. Eskerrik asko. Hanoi, aurrera.